En esta séptima edición, la entrega de pergaminos del acta inaugural de Cáritas de Andoain coincide con 4 voluntarios que promovieron de una forma especial que Cáritas abriera en Andoain una casa de acogida en Soravilla para jóvenes con problemas. A raíz de esta iniciativa surgió un taller ocupacional sobre restauración y una empresa para ofrecer un oficio y trabajo a los usuarios de la casa. Caritasen gaur egun lanean dabiltzanen eskutik jasoko dute taldearen sortze akta biltzen duen pergaminoa. Lehena, Mikel Goenaga apaizaren izenean bere senideak jasoko dute. Mesedez igo daitezela, Mikel Goenagaren senideak pergaminoa jasoko dute. Eskerrik asko lauei egindako lanagatik, omenaldi xume txikia hau da, eskertzeko modua, egin duten lan guztiagatik. Eta jarraian, esan bezala lau izen esan ditugu, eta bada abesti bat, Maite Oiartzune berak sortua, Mikel Goenaga gogoratuz sortu zuen abestia, eta abesti hori plazaratu edo kaleratu nahi du gaur zuen aurrean denontzat. Haiz eta Mikelengan pentsatuta sortutakoak gaur hemen bildu garen guztiontzat abesti hau.